ekipo, nire izena Jon da, Hernaniko Kiroliko begila naiz, eta gaurko egunean full bodyko zirkuitu bat ekartzen dizuet, gorputz guztia landu dezazuten, etxean lasai egiteko, inkluso kalean egiteko eguraldi ona edo baldin badago, inongo arazorik gabe eta hobeto egingo dugu. 6 ariketaz osatutako zirkuitu bat izango da, eta praktikamente gorputz guztia egituko dugu. Denborarekin landuko dugu, 30 segundu ariketa bakoitza eginez, eta 30 segunduko deskansoa ariketa batetik bestera. 6 ariketako zirkuitu guztiari 4 buelta emango dizkiogu. Espero dugu gustatzea eta animatzea egitea, eta gogoratu, mugitu etxean. Aguaz! Ikoaz tegera, peroetarekin. 3, 2, femoral. Luzatu lasai, beste 8, 2. Aldatu, gira besoa. Berbera. 3, 2, aldatu. Errepikatzen dugu, moral. Beste 8. 4, 3, 2, gira besoa. Sentadilla aguas, lau, suave. Beste 2. Azkena, luzatu alta. Beste 2, lau sentadilla, bera. Azkena, luzatu. Hasiera, femoral. Moztu, gira besoa. Zero, azera. Gira ezker. Sentadilla, bera. Lau dira. Azkena. Luzatuz. Azken lau. Hasiera. Skui. Azera berriro. Gira ezker. Bera lau. Azkena. Aurrean. Bitu. Ego, azken buelta. Skui. Luze. Azera. Gira ezker. Lau bera. Azkena. Bitu. Azken lau. 3, 2, marcha, suave. Bizkara, azteko barnasa. Primo, prestatu, Sentadilla salto ergin astera guaz. Zer egin da. Bate. Kontrolatuz. Azken segunduak. Azkena.
normal bat egin beharrean, alde betera jungo gara, ondoren bestera, eta gero, bukera, flexio egingo dugu. Dego guztiak kontrolatu ze, eta zai egiten boli mazizue, flexio normala. Hortxe, gora. Gora. Subida bat, hanka batekin. Probatu. Hanka bat gora. Igo. Eskaladoraren bila. Eraunak bularralera eramango ditugu. Emango ditugu eskuak.
you. Y vale. Vamos esta engremilla. Acá bandera. ¿Están? Digo, acabar. 3, y va. Get
bi, bat. Dia, beste gaini. Kolokatu. Bi, bat. Kena? Hirugarren bota baiteko, skipping. Presto? Pero una hora, ¿eh? Bat, hora. Vengo, yo. Bat, ondo. Azkeneko bota bakarrikan. Sentadilla salto. Bi, bat, bate. Última.
Zena?